Judit, beira, ariketan eskatzen dugute. 12 eta 10 zentimetroko alde bi dituen triangelo baten azalera jakinda 40 zentimetro karratua dela, horren beste aldea eta angeluak eta kalkulatzea imaginatzen dut. Vale? Ez goratzen ondo. Ipintzen badut zuke bidalitakoa. Perimetroa kalkulatu jakinda eta triangelo baten perimetroa kalkulatu, perimetro kalkulatzeko hiru aldeak ezagutu behar ditugula, vale? Orduan ditugu. Azalera denez, hau eta azalera da oinarria bidera altuera, vale? Hartzen badugu adibidez 10 zentimetrokoa oinarri moduan, hemengo altuera, ez dut marraztu, baina hemengo altuera ez izango da. Altuera zati 12 da honen sinu. Beraz, altuera da 12 bider sinu C. Vale? Beraz, 10 bider 12 bider sinu C zati bi izan behar da 40. Orduan, ametik aldu batara zenbadan C. C bat angelua. Vale? Ipintzuta C bat angelua, gero C bi ongo dalako. Eta orduan, sinuaz ataratzen dugunean balioa, kalkulagailuak beti mongozku 80 baino txikiagoa dan bat. Bai? Zer gertatzen da? Bi erenekoa da 41 gradu, 48 minutu, eta horren beste segun. Vale? Ez da aukera bakarra. Zirkunferentzia goniometrikoan, angelu honen sinu eta angelu honen sinu altuera bardina dagoenez, bardina dira. Bai? Goratzen baduzu, lehenengo bi kuadrantetan, holan egiten dugunean, sinu neurtzen dugu i ardatzean, vale? Eta orduan sinu bardina dago, bai kalkulagailuak emeten duena eta 180 kenbera. Bi aukera horiek aztertu behar ditugu, posiblea dira biekin eratzeko triangelu bat. Vale? Marrazkietan ikusten duzu bi triangelu desberdin aldirela eratu. Eta bietan altuera bardina da. Eta orduan, bi triangelu horietan C2 eta C bat, haude, angelu honen aurrian dagoen aldea desberdina da. Beraz, perimetro desberdinak izango dira. Lehenengo kasuan, kalkulatzen dugu, kosinuen teoremaz, ezagutzen ditugu, bi aldeak eta bien arteko angelua, beraz, aurreko aldea kalkulatzen da holanik, eta ataratzen dugu zenbadan, eta bigarren kasuan, gauza bera. Beraz, kasu bietan, 10 gehi 12 gehi emondakoa eta 10 gehi 12 gehi emondakoa lortzen ditugu perimetro desberdin.